Bueno, hemen txegaz, bitxorrekun berriaz, aurrerak entrenadoriaz, gaur aurrerak binen jau Mondragonen kontra, partido a priori izan dela un poco bastante caótico, baina gero remonta dierun dau, aunque empatia se conforma meritzan diz, eta, bueno, hemen txerakau aurrerak entrenadori, adierazpen batzuk etxeko, bueno, bitxor, garku izan da, pues un punto de combinación, kontinu eukitxe, Mondragonen kontra jokatzen zen duela, da enatxe lehenengoko tiempu amatxueran atzetik jun, eta ero horrenti amplietzuen, zeuek lortu zuen patati, da punto bat lortu zuen de oro. Bai, bueno, ikusitxe gero zer izan da lehenengo zatisa, ni pentsaut lehenengo zati egun nahi nioela, lau oportunia ergi eukiru zela, eta emote banin 0-0 asungo inanela deskantzure, penate bat etorrire, horre komplika eskubizka gauzi. Ya ikusten lehenengo partidin hasieran, que iba a ser un partido bastante entrabau izango zana. Creo Josu Badiola que ukira aurrean lehenengoko oportunidadi Ander Prieton disparo rechace batea, ezin izan dago aprovechar gero Monrak eukirau muruan bitxartez, euren delanteroen bitxartez, eta bai Josu Badiola beste oportunidade bat eukirau, baina gero horrebeza aera penalti izan jugadan en la que Lazpiur utzeta bateku ipintzen dau, da horretxeaz deskantzure zase. Komentarote morun, eudak ekipo gorra zan, eta eudak goitxik ondo izuzen, baina gu mobiro enin azpitsi baloi, ondo ongaz, eukirau Josu, eukirau Ander Prieto, eukirau Maikelek, gero estrategizan beukirau beste bi, eta emote banin, geue izango inanela markadora inaugurago engo endune, ez da izan alaik, eta azkaneko jugadan lehenengo zatiku, zakede banda batetik, penalti bat atarabe, eta aurretik jarririz, biharrengo bidara jatezenin, penalti bateaz, penalti argiz izan da, eskun emotza, koloko horrezta izi esanik. Ja, biharren tiempun, atakea juntzase, Andoni Arkotxak eukirau lehenengoko oportunidadi, media vuelta remate bateak, nagero Monra junde alatakea, zeuek juntzase, bien aparta, gero Arrazkonak kornerra remata eta ero establezit ipintzen dago biharren gola, eta gero zero kasi zue ja semi-remontadi, aunque ezin izan da kulmina ondo, Andoni Arkotxak sartura lehenengoku, tiro libre batez, eta gero minutu batzuk berroragoa, Ander Prieton korner batea, Andoni Arkotxak remataten dago, eta hortxe ja juntzase zeuek al ataque, Mondragon contra las cuerdas ipinitxe, eta horre empatiaz konformabilizia zase, aunque podía haber sido mucho. Biharrengo zatizin urten duenin, partidu asko parada asko ukirauz, portero eudan golpi harturau eta pilo denpora ongaz parata, eta gutzako ez da izan ona, partidu ritmu galdurau, eta kosta engazku, gero biharren azartura korner baten, kornerrak eus harturau, txante zarturau, gaurren jau 3 gol sartu, baina bat geure porte izan, retxase kornerra eta gero, berak zartura buru, bera jamotza, eta 0-2 jarrigaz, momentu baten ez gendun pentsako aleik jarriko ginana, guk ekipu nipentzagot komprometit erala eta aurrean jau, azigaz gerua eta gora guakuten, eta lehenengoko gola sarturo falta baten txanten bitxartez, eta ekipu ikustezan nahi banela, izan da bizkat alan da guztik gogorra, partidu azkanengoko 15 minutu gogorrak, porque lehen komentarotena, eudan jokun sartu eran baloi gora eta sakataten, eudak askotan irabazitxe ben. Partidu buelti emoteko kompletamente, igual faltagazku bizkat baloi gesia mobiuti, zabaltzi kanpun, porque jugadore bikeko egun zabal eta praktikamente ez dabe participa, ezin izan dugu, bigarren azarturou, eta emote banin remontadien gobendunela, ez dugu suerteik. Eta azken baten, junda morun partidu, esan bikouz, ondorala gesia merezi dindun, baina, 0-2 galtzen junda buelti emota eta hori, pentsa dute oso ondorala. Ja, horrengo partidu beire,
beste Alto Debako beste ekipo baten kontra, Oñatin kontra izo be, bertan askoa gain, domekan seguramente, ja hortxe ja goi partin dan rival bat kontra, da kontune eukitxe beste idako partiduko izan dezela el caos, da horra ja da kontune eukitxe zazpi eta 8 puntuko koltsoi eukitzen duela, amaikearen manteneten gaz, da arzize ia disentzizio rekortatzen zuen, ondo gatzeko. Bueno, gu ja meta bat epinitxeak hau, zazpi partido faltaten azku, eta gu meta bat epinien duen barrun, eta ia hoxe metio lortzen dagoen, guri da partido guztik dan eta gexen irabazti, eta de hecho ondoga entrenaten, ondoga biharra etzen, apurtxo bat suerti faltaten azku. Gaur, con tiro y medio, praktikamente, gol bizartuzku, eta guri jakin zemat kostaten azkun gola sartzi, gol bizartzi, eta oportuniak eukiro buena eukitxe, posik bioteko morun. Datorren hastin Aloñamendin kontra joatzen dugu, eta bertabe jungoaz, por todas, a intentar ganar y sin ningún tipo de miedo. Ekipo ondo gusten dut, eta ondo gazela. Resultau, ez tozkula ondu, irabazin bihen duenela, gexen joela, hori matxure, eta pentsatzen dugu Aloñamendin partidun, eta irabaztean dugu. Bitxarreko berri, eskerrik asko eta sorteo. Eskerrik asko.